PDF-a landu dute, kasu honetan horreta ikastolakoak, PDF hori interneten bidez iritsi zaigu guri ordenadoretara, hor prozedura ezberdinetatik antolatzen da, behar duen formatua, neurria, bere tintaren orekarekin eta filmatu egiten da. Filmatzeko oinarria da plantxa, aluminiezkoa kasu honetan, aluminiezko plantxa batean filmatzen du laser izpi batek, eta gero argazkiak revelatuko liraken moduan plantxa hori revelatu egiten da. Plantxa hori hartzen dugu eta plantxa horrekin rotatibara goaz. Rotatiban plantxa hori zilindroetan sartzen da, hortarako xulatu eta tolestatu ondoren, zilindroetan sartzen da. Eta beste alde batetik daukagu, alde batetik papera, bestetik daukagu tinta eta bestetik daukagu ura. Orduan, papera bobina handi batzutan etortzen da eta bobina horiek ate batzutan kokatzen dira. Ate horietatik beti goruntz papera joango zaigu rotatibara. Beste alde batetik tinta daukagu. Eta tinta ere tanke batzutan etortzen da, tanke bakoitzak kolore bat du, horia, gorria, urdina eta beltza, eta kolore horiek goian nahastu egingo zaizkigu. Eta bestetik daukagu ura, eta ura, edo zein etxetara bezala ona ere ura etortzen da, baina ur horrek pH bat behar du, eta pH hori orekatzeko gehigarri bat erabiltzen dugu. Orduan, guzti horiek denak rotatiban batzen dira. Alde batetik plantxa daukagu, bestetik beste osaga horiek. Eta gero, han daukagu beste osagai bat, eta dira kautxoak. Orduan, plantxak kautxoarekin bat egiten du filmatzeko, eta papera erditi pasatzen da. Plantxak kautxoa margotzen du, eta kautxoak papera. Eta paper horrek ibilbide bat egiten du, ibilbide hori egin ondoren zatitu egiten da, norabide zaldatzen da, eta egunkari edo astekari edo kasuntan aldizkari egine jasotzen dugu. Gero ibilbide bat egiten du, eta paketetan ateratzen da. Hori da nola baitean, labur-labur esan da.